Kaixo berria lagun, korrikak 6. eguna du, ikusten duzuenez, orantxe hemen datorre korrika gure atzetik, Maeztutik atera berri da, eta Dulantzira bidean goaz orantxe, gero Agura Indibarrena, Gasteizera iritsiko gara, horatu gaur Arabako lurretan dabiltzala lasterkariak, hona hemen, egunean bildu ditugun irudirik onenak. Hori, etxea utzi egin dozue, bai, utzi geratu da. Tipitapa, tipitapa! Tipitapa, tipitapa! Tipitapa, tipitapa! Tipitapa, tipitapa! Tipitapa, tipitapa! Tipitapa korrika! Tipitapa, tipitapa korrika! Venga, ánimo bien, anutxi barzai, ánimo bien! Gasteizera bitxik! Entzun gaitzatela Gasteiz osoan eta mundu osoan! Gasteizera euskararen alde dagoela! Tipitapa, tipitapa! Korrikak, Arabako lurretan eman dugu eguna, goizean Agurain eta beste dozenak herri igaro ditugu, arratsaldean berriz, badakizu, hitzordu nagusia Gasteizen dugu. Momentu honetan, 7 gutxi, oraintxe ari gara, 10 inguru horretatik Arabako hiriburuan sartzen, eta korrikarari mordua dugu dagoeneko gure atzetik. Kilometro bereziak izan dira gaurkoak Araban, jendeak ez du txegin beste behin ere, eta esan dezakegu gaur aspaldiko kilometro purrerenak izan direla, bai jendearen aldetik ikusi ditugu bateko eta besteko herrietan, zarrak, gazteak eta bestelakoak. Gasteizko kilometro instituzional horietan ere kolore politiko bateko eta besteko kideak ikusi ditugu lasterka euskararen alde. Onarte, gaurkoak eman duena, bihar ere izango du elkarren berri, ondo izan.